On Xavier. On Xavier. Zure etxean. Jaunaren etxean. Kapila. Bertako apaiza zara. Gaur kristau mordo bat etorri da. Baina bada bat aspaldian etorri ez da. Aspaldian ez da eta jak ezkazen hasi zara. Baina gaur, momentu hontan, esango dizu zergatik ez den etorri. Juan. Ja? Ja, zatoz. Un niño gentilado. Ondino bai. Come tengo las carretis. Goitik. Es idiota. Juan, haiko lozo. Hombre, horretxe jantzina hola. Guantxak ez aukera. On Xavier, honi Elizara zergatik etortzen ez zara, esateko. Bera da, fraili, ez da, eta nina ateba agnostikko dara izan. Bai. Eta nik esan bitzit, kutxik Hori. Orduan, nik ekarriot honek gauzak. Orduan, atezati ibiltzen diba testigos de Jehova eta horrek, edo honek bestik testigos de Jehova eta gero, ino zentzen da propagandide bai, hau zelan da Club de Lectores etiketa horan, ezkaetik eta Tom Cruisen zientziologiako hor sartzeko. Eta nik inoan apuntatu nintzen ze erregaletan bene muñeko bat. Eta hor nigaz bizida baina tontu da, ez teixak eta zer ez da huetxe. Eta orduan, ni beste religio batzutan da, ze ja tipo modernu da, bantzauena. Ez da, lehen txikitzen monagillo juminintzela zapatutan Los Angeles de Charlie Huelin, ez da? Eta ni june itxen nintzen. Ezan, meseta, klaro. Eta da, honi ja, beste pentsamentu bat dauken. Eta orduan, kamaleon de Bilbao eratkutzen zute, Euskal Herrixen, bazeruzela txamante praileaitz. Eta orduan, nik txamanetan sinizten, eta ez sasifraitan. Nik marita zordin kerixetan eta... Nahikoa entzun dizu, ala, astu itzazu orain, Jehova eta ala, zurea da estado, a konfesionala, konfesatze da etorri zaitez berehala, zuk ostiak behar dituzu, pastillak bezala. Zuk ostiak behar dituzu, pastillak bezala. Hau fraie bat ote da edo Dalai Lala. Niri engainatzeko berbie makala. Baina ni zorgin bat naiz ia hombre bala. Anda déjame en paz, vete a jugar a bala. Bertxotan ere azira, silbeinan edada, infernura joango da, edo pikukada. Apaizak jakin ere, gizakiak gara, ta zuk jantzi duzunez, mila gauza ara, ba transformatu zaitez, txamana bazara. Ba transformatu zaitez, txamana bazara. Horretarako irakurri behar da berria edo gara. Eta zure
gorputzai egin algara. Euskara plazara. Tara, tara. Frantzian sartzen ari. Zempe balatara. Gara, gara, amara. Orduan akabo, txamana izateko, prestatuta nago, zeo zer sentitzen du, Baino lehenago. abe orain kantatu, komeme el rabo, erabagu bioton, norden joan jundago, erabagu bioton, norden joan jundago. Eta aurtengo Bizkaiko txapelketan txapeldun Xavier Paya. Ay, madrecita cantora de mi aurora, madrecita cuánto te quiero tanto que se me escapa la piel, la sala y el cuero. No voy de vaquero, voy de agricultor de la cultura. Vamos que voy como un granjero, pero esta chapela o este sombrero no es para mí, no es para mí. Amachu, es para ti, ay, cuánto te quiero. No aplaudan, por favor. Le van a subir el ego. Ya lo tiene bien subido, nomás que ustedes quieren subírselo todo. Juan, vente pa' acá. Bonato, canteu con notas que na curra. Oh, a ver se l'anda Antonio. Explota, señorita. Ma dice nada. Vamos. Es que deitzen dozte Hamlet dela libelluli. Ba. Maretan na. Joan, hobe juten pasadatzera. Ze igual pastilla barik kalte ditzu. Anderlipus, eskerrik asko bai ona juten bai. No, quédate, che, ¿cómo te vas a ir ahora? Tengo que leer el libro de los Versolari. Kamaleon, lagabakin berai. Lagitako bakin ez, bale? Un txasizte? Etorri ginonerat eta kantatu? Nik ez dut zuek, baina kriston raia dira.